Minutu bat. Vale. Lehenengo perro batzuk bote gutxu hau, asanblatik gatoz, eta hostien gano batera argazki bat akau Zornotzako bi gazte honi eta gaztetxe elkartasuna eragutzaz. Vale, gaztetxean dago ofentsiba, temuten dabilela argi dau, begibiztatu da eta gano ikusten dugu. Geure inbierra da, jente hau dana babestie eta alago kontzertuek, alago guniek, eta gauza alternatiboek montetako espazio ikutzeko defentsa eta elkartasune saretzie eta uspotzie. Orduen, geixa horuzatu darik, iraburtu zuen moruen, Zornotzarbi hausi pratek izen die, gaztetxie sale jarrizkuen dau, Sugarra gaztetxie represio ekonomikue eta beste motatako batzu jasaten dabil une oro, orduen guzti honei babesa eraguzteko, ezagoten argazki hori atako, eta jarri egun gaztetxiek eta alako gune ezberdinak